Antibiotikoen aurkikuntza mugarri bat ezarri zuen medikuntzaren historian. Nabarmen murriztu baitzuen gaixotasun infekzioen hilkortasuna. Gainera, antibiotikorik gabe ziur huts egingo luketen hainbat transplante, kirurgia konplexu eta tratamendu kimioterapiko egin ditzakegu orain. Ordea, antibiotikoen aurkikuntzarekin batera, haietekiko erresistentziak agertu ziren. Hala, urtea joan ahala, gero eta resistenteagoak eta tratatzen zailagoak diren mikroorganismoen infekzioak deskribatu dira. Dagoeneko, hamarkadat baino gehiago igaro da nazioarteko OMS erakundeak antimikrobianoekiko resistentzia osasun publiko arazotzat jo zuenetik. Arazo honek guztioi eragiten digu, eta maila askotan, ospitaletan, lehen mailako arretan, nekazaritzan, abeltzaintzan, horregatik erantzun multidiziplinarra behar du. Arazoari aurre egiteko eta Europako jarraibideak betez, 2014an plana onartu zen, antibiotikoko erresistentzien aurkako plan nazionala. Plan hori medikamentuen eta produktu sanitarioen Espainiako agentziak koordinatzen du eta bertan guztira 10 ministerio biltzen dira. Plan horretan proposatzen diren neurrien artean dago ospitaletan eta lehen mailako arretan proak sortzearena. Hau da, medikamentuen Espainiako agentziak eta osasun ministerioak eskatzen digute zentro sanitario guztiek, bai lehen mailako arretako zentroek eta bai ospitaleek, proa lantaldea edukitzea. Eta proak zer diren? Antimikrobianoen erabilera optimizatzeko programak dira. Disiplina askotako profesionalen lantaldeak dira, dagokien zuzendaritzen tutorotxapean antimikrobianoen erabilera onaz arduratzen direnak. 2013ko urtarrilean eratu zen Donostiako Unibertsitate Ospitaleko proa eta 2019an eratu zen Donostialdeko esiko lehen mailako arretako proa lantaldea. Beraz, proak dira programa instituzionalak, 3 helburu nagusi hauek dituztenak ordena honetan. Lehenengoa eta garrantzitsuena, infekzioak dituzten pazienteen emaitza klinikoak hobetzea. Bigarrena, antimikrobianoen erabilerarekin loturiko kontrako gertakariak minimizatzea eta resistentzien agerpena murriztea. Eta azkenik, kostu efikazia honeko tratamenduak erabiltzea. Gure ospitalean, gaur egun, proa lantaldea osatzen dute mikrobiologoek, farmazeutikoek, gaixotasun infekziosoetako medikuntza intentsiboko, hematologiako eta pediatriako zerbitzueko medikuek. Eta beti ateak zabalik ditugu lantaldean beste zerbitzu batzuetako profesionalak sartzeko. Hori da gure indarguneetako bat, talde lana, eta baita lankideen ekarpenek guztioi dakarkigun aberastasuna ere, beti erresistentzia antimikrobianoei aurre egitearen helburu komuna lortzeko lanean. Ospitaleko proa egunero biltzen da, bertan atzemandako bakteriemek aztertzeko, terapia antibiotikorik onena finkatzeko eta infekzioa hobeto maneiatzeko beste esku hartze batzuk erabakitzeko. Bestalde, bilera horretan eztabaidatzen dira ikuspegi multidiziplinarretik tratatu beharreko kasu konplexuak, ospitaleko edozein klinikok aurkez ditzakenak. Bilerak egiteaz gain, proak egunero berrikusten ditu irizpide hauetako bat betetzen duten pazienteak. Antibiotiko tratamendu luzean daudenak, zaintza bereziko antibiotikoren bat hartzen ari direnak, hau da, mikroorganismo resistenteen susmo dagoenean soilik erabiltzen diren antibiotikoak, edo proa lantaldean bileran eztabaidatu beharreko kasuetara mugatu beharrekoak, adibidez merkataratu berri diren antibiotiko berriak. Eta azkenik, zain barnetiko antibiotiko tratamendu hartzen ari direnak eta pazientearen egonkortasun klinikoagatik ahotiko antibiotikoa hartzen hasi daitezkeenak, ospitaleko egonaldia laburtu eta sarbide benosoekin loturiko infekzioa gutxiago izateko. Aipagarria da, bestalde, gure jarduenean ez dugula sartzen ez neurri inposatzailerik, ez neurri murriztailerik. Pazientearen mediku arduradunarentzat lagungarriak izan daitezkeen gomendioak besterik ez ditugu ematen. Eta medikua da bera da pazientea aztertu eta neurri egokiak hartzen dituena. Bestalde, proak prestakuntza jarduerak ere egiten ditu zerbitzu desberdinetan, eta baita egoiarren prestakuntzan, programetan ere, haien errotazio aldian edota lehenengo urteko egoiarrentzat programatzen diren urteko saioetan. Proa lantaldea 2013an eratu zen eta geroztik urtean batez beste 500 paziente aztertu ditugu. Horietatik 29 kasutan esku hartu dugu. Uste dugu programak onarpen ona duela, izan ere gomendioen 93a onartu dira.
Azken urtetan ez dugu lortu antimikrobianoen kontsumoa murriztea, baina ziurrenik horren arrazoia da beste ospitale batzuetan, baina zifra txikiagoak genituela lehenagotik. Programa hauen jarraitasuna eta klinikoak antibiotikoen erabileraren onaren inguruan duten prestakuntza eta kontzientziazioa dira gaur egun antibiotikoko erresistentziari aurre egiteko ditugun tresnak.